Sorginaren ukendua. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Gertatu omen zen, Arabako Urizarra herri inguru hoietan gerrate bat. Batzuk esaten dute mairuak kristauaren kontra egin zutela, beste batzuk euskaldunak espainolen kontra, gu haien kontra kontatuko dut historia hau. Eta omen zegoen hor baso bat, eta baso horretan gerra bat gertatu zen. Euskaldunak egunero joaten ginen bataiak irabaztera, eta egia esan, bataiak egunero irabazten genituen. Baina gero, hurrengo egunean, bataiako leku horretara itzultzen ginenean, gure aurkariak, aurreko egunean bezain fuerte eta bezain beste aurkitzen genituen. Hala ere, egun horretan ere, bataia irabazi. Baina, karo, azken batean ere, euskaldunak batzuk hil egiten ziren, beste batzuk nekatu egiten ginen, eta gauza da, harriduraz joaten ginela, hurrengo egunean ere, hurrengo bataia irabaztera. Eta halako batean, indar gutxi genituen egun hoietako batean, gaualdean tabernan batu ginen euskaldun desente. Eta nola da posible, zelan izan daiteke, bataiak egunero irabazi eta gerra ezin dugula irabazi, eta egunero aurreko egunean bezain beste eta bezain indartsu, eta hor, ardo artean hitz egiten geundela, herriko kuskuseroak bere jakin minari ezin eutxi esan zuen. Hombre, zerbait egin beharko dugu, ezta? Eta herriko beste batek esan zion, zergaitik ezoaz gaur gauean, bataiako leku horretara, hilda egongo bazina bezala gelditzen zara beste gorpu guztiekin batera, eta deskubritzen duzu zer gertatzen den. Kuskuseroak, pixka bat pentsatu, baina jakin minari ezin eutxi eta esan zion, gaur bertan, joango naiz, gaua pasako dut bataiaren leku horretan, eta kontatuko dizuet bihar goizean zer gertatzen den bertan. Eta hala egin zuen, hartu zuen bere gerrako lantza hori, eta baso horretara joan zen. Han, gure aurkarien gorpu hildakoen artean etzan egin zen, ondo hartu zuen lantza bere eskuan, eta badaezpada begi bat irekita eta bestea itxita, hor isili gelditu zen. Halako batean, ilargia zeruaren erdian zegoenean dena argitzen, han ikusi zuen, izkina batetatik, gerturatzen zela emakume bat. Hasieran ez zuen ezagutu, baina gero eta gertuago zegoela jakin zuen. Emakume hori, aspaldi, Arabatik botatako emakumea zen, sorginkeriak egiteagatik. Esaten dute gizon hori begi bat irekita, bestea itxita, han egon zela dena begiratzen. Eta ikusi zuen nola emakume hori jaisten zela gorpuetara. Makurtu egiten zen, bere ondoan zuen pote bat hartu eta bertatik ukendu pixka bat hartzen zuenean, gizon eta emakume gerlari hoien bularrean igurtzi eta gizon eta emakume hoiek siestatik esnatuko balira bezala altxatzen ziren. Altxatu eta bere etxerako bidea hartzen zuten. Han zegoen guruko eskuseroak, ezin zuela sinistu zer gertatzen zen hor. Eta ikusten zuen, emakume edo sorginura, gero eta gertuago zegoela, gorputz guztiak berpizten zituen ahala, beraren gandik gero eta gertuago. Eta gure gizona, begi bat irekita, bestea itxita, eta lantza ondo hartuta, bere ondoko gorpua berpiztu, eta momentu horretan lantza hartu, eta emakumearen lepoaren ondoan jarri zuen. Emakumeak esan zuen, mesedez, esakatzeko momentu horretan, berak bazekiela nola egin ukendu hori, eta berak erakutsiko ziola. Baina gizonak birritan pentsatu gabe, lepoan ras. Lepoa moztu, eta hor utzi zuen, hildakoen artean emakume horren gorpua ere bai. Ez zuen zalantzarik izan, eta pote hori hartu, eta herrira abiatu zen. Han jarraitzen zuten, gure gerlariak tabernan ardo eta parre artean, eta bertara heldu zenean, erakutsi zien ukendua. Kontatu zien gertatutakoa, emakume hori, Arabatik bota zutena sorginkeriak egiteagatik omen zegoela gorpuak berpizten, eta berak ukendua lortu zuela. Inork ez zuen sinistu, eta berak esan zuen, akatu nazazue, hartu ezazue ukendu pixka bat, eta bularrean igurtzi, ikusiko duzue, zelan ukendu honek berpizten dituen hildakoak. Horregon ziren, zalantza pixka batekin,
baina alako batean herriko batek espata hartu eta ras, lepoa moztu zion gure kuskuseroari. Alako momentu, bare bat segundu eta gero, ukendu hartu, bularrean igurtzi eta gure kuskuseroa altxatu egin zen. Esaten dute, horrela irabazi genuela Urizarreko gerra hori, bataia guztiak irabazi eta gero. Baina historia ez da horrela bukatzen. Ze guk ukendu horrekin gure hildakoak berpiztu eta bataia irabazi eta ukendua gorde izan bagenu, bagian orain munduko beste edozein puntetan egongo ginateke berpizten hildako, merezi ez duten hildako hoiek. Baina esaten dute, hor, ardo eta barre artean pasatzen genituela gauak, eta ez bazen probatzeko, zen burruka bat eta gero, edo txantxagatik hiltzen genuela bestea. Baina gauza da, ardoak, gerrak eta euskaldunak batzen ditugunean, gauzak ez direla pentsatzen ditugun bezala gertatzen. Eta esaten dute, Urizarran gerra irabazi, baina ukendua ere gastatu genuela. Eta modu honetan irabazi omen genuen Urizarrako gerratea.